garunan zatona dena baitare, brain gene edo gimnasia cerebral edo esaten dena, ez? Garunan soinketa. Era ezberdin eta planteatzen da, aukeratako bada, eskubilekin itentzuna, ezkerrakin, edo ezkerrakin itentzuna, eskubilekin. Eta orduan, garunai iten jozu nolabateko aldaketa bat non zure egunerokotasunin, bestera batea pentsatu berdun. Zuk hartzen zuen kafia, Susan Powellen arabera, kaltzioa kenduarazten mendu gorputzai, ez du ona, kafia, segun hondik hartzen zuen, toksina pila batu, ez du ona, mino alde ez daka, zure metabolismoa azkartzen du batetik, gozea, ase sensazio emateu bestetik, eta kirolein aurretikan ikaragarrizko amantailatxu. Kafe ekologikoa, komertio justokoa eta gertuko aldin bat, bitu, asko zobe, albazu, altzu nahi, bai? Kafia nastekun, ez dila edo ez da gitze botzen jozun, botzen jozun noi eskubiakin nastutzen mazu, pratu ezkerrakin, poliki, eskubiakin hartzen mazu taza edo eskubiakin erekitzen mazu itxeko batia edo hortzak garbitzekun konturatzen mani maza, esku bat eukitzen dugu mueble bezala, armaio bezala. Arrak egiten du hartu, bestik egiten du kendu, emateko igual bai, gio bestela armaio papera aldatu paperak. Bizarra mozten mani mazu, esku batekin bestikin hasi, erne begilak da, bizarra, akortu bizarra, edo, esku batekin margotzen maza, segi esku horrekin. Probatu, bai? Gauza lasaiakin hasi, bai, ze kafian aipatu, despistatzen baldin batza, kafia mailan bukatuko, ikusiko zu. Eta hortza garbitzekun fisikoki eman imazu, elektrikokin emazu, fisikokin eman imazu, azalduko zaizu halako batin, impetu momentoitako batin. Hoi da era bat, ez? Zure egunerokotasunin esku batekin egiten jozuna bestikinin, izan txeke baitare, eskubiko poltsikun giltzak eukitzen dut, ezkerrekoa pasa, eta ikasi unin bita horren atzea pasa, eta horren mugikorrakin bai, eskubilakin egiten eman jozu WhatsAppak. Segi, ez? Markatu WhatsAppak, telegramak, zuk ikusiko zu, mezuk eta zerekinin, erabiltzen etzun eskuei, gehiago erabilita horren zure garunan esku horrekiko zerikusi duten neuronak pixkat aktibatu ingo dira. Eta onura zutzako. Onura zutzako ze garunoi poliki-poliki urtetan zehar jongo da ondatzen edo makaltzen normala den bezala. Nola lan duzun era ezberdin eta informazio iturri edo pixkat babestuago bezalango da. Beste aukera zein da? Beste aukera da nahita gimnasia ikia adibidez. Esku bat dena erekila eta beste bat goraka. Eta kontatu, 1, 2, 3 eta plunk aldatu. 1, 2, 3, plunk. 1, 2, 3, plunk. Bale, ja ikasizu, ez? Ez da komplikatua, edo bai, ez du importa. Kontua ez da, ze honana zen hontan, ez. Kontua da, gaur honeaino iristena, bihar albaut gehiago. Ja, lortu zunin hau iti adibidez, probatu, atz bat gordetzia. Eta komplikatu ez? 1, 2, 3, plum. Hola. 1, 2, 3, plum. 1, 2, 3, plum. Joder, ikusten zute, ni bideoa begira eta honea begira aklaratzen. Kontua ez da perfecto ikia, kontua saiatu, zezure sinapsiak ugaritzen dira saiakera hortan lortzen zunin, lortu zu, ez da hobetzen. Ez da hobetzen, ez da egila ez dela hobetzen, zuk egunero egiten zunoi errepikatzen zunin indartzen dihu, beste abiadura batin. Gauza berria jartzen zunin garunentzat hasteko askoz interes gehiago jartzen, motibatu odo eta askoz gehiago indartuko da eta joera gehiago ekiko indarra horrea bialtzea. Gauza berriak planteatu. Eskuak induten bezala, hankakin egin diteke, gorputzakin egin diteke, musika jarrita, benta jatio. Bai? Hoixe?